Mirena Urmeade, Kristalesko begi bat, udaberrian agertu zen liburu hau, eta oso oroitzapen onak ditut garai hartatik. Zeuk ere hola duzu, harrera gozoa aukizuela liburuak? Bai, egia esan interes handia piztu zuen hasieratik, eta hainbat irakurleren gandik jaso dute estimazioa, gaia bera dala, plantamentua dala, hizkuntza maila dala, eta alde horretatik hemendik neure eskerrona agertu nahi diet liburuari modu batera edo bestera lagundu dien guztiei. Gauza asko kontatzen da liburu honetan, amodioa eta bere eza ere bai, gorputzaren zahartzea, familiako loturak, naturaren garrantzia, sexua bere gordinean. Hastapenetik nahi zenituen gai horienak kontatu, ala idazten hasteak berak ekarri zizkizun. Ibai batek zera bezala, harria bezala. Bueno, egia da lehenagotik baneukala begiaren inguruko zerbait idazteko, zerbait autorreferentziala idazteko. Baina oraindik eneukan egitura edo eneukan nondik norakoa oso garbi. Baina haustura sentimental baten ondorioz, bulkada nabaritu nuen horren gainean hitz egiteko, eta orduan bata eta bestea lotuta, eta gero etorriala sortzen zitzaizkidanak gehituta, lortu nuen hori gauzatzea. Esaten dugu, Kristalesko begi bat novela bat dela. Ia zernairi deitzen diogu gaur egunean novela. Baina gehiago da patchwork bat edo collage bat ere esan dezakegu. Ez zaizu iruditzen hori hola dela, adabakiz osatutako unitate bat? Bai, hala esaten dut gainera testuan bertan eta behin baino gehiagotan, ezta? Batetik, patchworka, hainbat atal desberdin lotzea osotasun harmoniko bat lortzeko. Patchworka gainera badago lotuta berziklatzearen ideiarekin ere, horrek esan nahi du badagoela testuren bat ere lehenagotik edo bitartean idatzea izan dena. Eta kolaxaren ideia baita ere azpimarratzen da protagonistak adibidez amarekin ametsa egiten duenean, ama jostuna izanik amak esaten dio, bizitzan ez dagoela patroi bat, ezta? Bizitza, biziala eta gertaerak uztartuala zentzua hartzen duen soineko bat dela, ezta? Orduan kolaxa, patchworka, berrera bilera, argazkiak topatzen dituenean aitaren etxean ere, meibik ikusten ditu hainbeste argazki kaja baten haurtzarokoa, gaztarokoak, guztiek ez daukate zentzurik, baina konturatzen da, argazki hori direla organismo biografiko baten bere izatearen zelula solteak bezalakoak, ezta? Orduan, ideia hori diseminazioarena eta barreiatzearena gero zerbait harmonikoa lortzeko, nik uste dute azpimarratzen dela. Esan dezakegu autofikzioaren barnean sartzen dela hau, fikzioa egon badago, baina autoa gehiago dago, esako nuke. Zer esanik ez, baina auto hori ez da zertan izan biografia zehatz eta erabatekoa. Nik esango nuke liburuan badagoela nire niaren hainbat proiekzioaren batura, ezta? Batetik badago neuk bizi izandakoa, baina baita ere bizi gabekoa, bizi nahi izandakoa, egoera hipotetiko batean bizi izan nahiko nukeena, eta abar, fantasiak eta bestelakoak. Eta objektu zentral bat, Kristalesko begia, liburu guztian, izenburutik agertzen da, baina liburu guztian garamatza irakurleok, aurrera, Kristalesko begi horrek, elementu zentral bihurtu duzu. Bai, ez dakit elementu zentrala, baina behintzat bada liburuari edo historiari nolabaiteko kohesioa ematen diona. Liburuak berez ez dauka argumentu oso pisutzuri, nahiko sintaksimea dauka. Orduan, begi hau errepika bezala edo leitmotiv erabiltzeak balio zidan konsistentzia bat emateko, ezta? 3 balio ditu, bata balio erreal bat, neure identitate marka bat delako, beste bat balio metaforikoa, bizitzan izandako galerak eta erausketak simbolizatzeko aukeratu nuelako, eta 3. badauka balio literario bat ere, literaturen historian beste idazle askok erabili dutela, Kristalesko begia edo begia, testuinguru humoristiko edo testuinguru errealistetan, baina nolabait bada literaturak utzitako topiko bat. Nik neure topiko partikularra bihurtu dudana, liburuari egitura edo emateko. Eta begiarekin batera, Mirena Agur, emakumearen
gorpuz gaztea galtzen ari denaren aitortza, azala, zimurra, odola eta indarraren ezina. Hori danak esan da eta kontatuta daude, nik esango nuke gurean sekula ikusi ez dugun bezala, edo sekula ikusi ez dugun bezain zintzo, esango nuke, nolabait esataren. Ze izozkailutan sartu duzu pudorea hori egin ahal izateko? Bueno, noiz izan dut nik pudorea paper gainean? Hori beste egia da bai, beti izan zara hortan... Uste dut, nahiko konstantea dela biluztasuna nire testuetan. Bai, azalaren kodea hartan ere ageri zen, eta zera beste bitxa eskuetan, nola da ere bai. Bai, ni saiatzen naiz pertsona arrunt baten gerta arrunta dena, ahalik eta modu artistikoenean edo modu ederrenean ematen. Batzuetan edertasun hori gordintasunetik dator, beste batzuetan lirismotik etorriko da, beste batzuetan ironiak emango dio behar duen kutsu hori, ez da. Idazten dut neure burua hobeto ezagutzeko, neure burua gobernatzeko, eta zentzu horretan idazten dudanarekin zintzoa izan behar dut, bestela traizioa egingo nioke neure buruari. Kritikak oro har zoragarriak eduki ditu, liburu honek, baina zerbait txarra esateko ere, gogoa badaukagu beti gaizto xamarra gara, Sautrelan. Eta bada esan duenik gehiegizko lirismo bat ez ote duen kausitu horri alde hauetan. Ja, ez dakit lirismoarena aipatuko den, batzuetan naturaren deskribapenak egiten direnean baliabide poetikoak erabiltzen direlako. Agian horregatik izango da. Ez dut uste pertsonaiaren barne mundua azaltzerakoan lirismo gehiegi dagoenik. Kontrara, ni behintza saiatu nintzen hor itzalak nabarmentzen, ezta? Eta pixka bat, labana batekin idazten, ahalik eta apaingarrin gehien kenduta. Baina badakigu pertsonak desberdinak gara, munduan egoteko hainbat modu ditugu, eta kafe hutsa hartzera ohituta dagoenarentzat azukre koskorra bat bakarra izan arren gozoegia da. Ikerketa bat, edo txosten ekonomiko bat, edo tratatu filosofiko bat irakurtzeko burmuin mota bat behar da. Bai? Eta nik uste dut naturarekin daukagun binkulazio simboliko autoemateko ere burmuin mota bat behar dela. Orduan, kritika negatibo horiek beti dira arretaz aztertzekoak, baina konturatzen naiz horri dagozkiola irakurlearen izaerari eta bere referente estetikoei eta bere pentsatzeko erari. Ez dugu usu egiten hemen Sautrelan, baina goraldu nahi dugu baita ere erabili duzun hizkera. Iruditzen zaigu aldi berean dela garden, aldi berean dela apal, aldi berean dela jori eta jaso. Lan sekulakoa egin duzu, iruditzen zaigu. Alde horretatik ere. Eskerrik asko. Ez aldala izan. Bai, baina beti egin izan dut, Ez ote duzu beste tamaino apurba gehiago egin oraingoan? Ez dut uste, Egia da, aurreko lanetan ere bai, aur eta gazte literatura idatzi izan dudanean ere bai, poesia idatzi izan dudanean ere bai, oso idazkera metamorfikoa izan dudala. Hau da, oinarria denetik azken emaitza denera hainbat aldaketa egiten ditut. Esamolde ikasi berriak txertatzen ditut, esaldiak tokiz aldatzen ditut, neure baitako doinu guztiz afinatua lortu arte, ezta? Alde horretatik, betiko nire sistemari jarraitu diot. Eta erreferentziak zeintzuk izan dituzu? Ani Ernaux, Coetze eta holakoak? Azken partean aipatzen ditut bereziki Ani Ernaux eta Coetzi. Liburua idazten ari nintzela, haien liburuak irakurri nituelako, eta bat-batean gerizatuta, babestuta sentitu nintzen. Inondik inora ezin daiteke egin konparazio horik erreferente horien artean eta neuraren artean, aitortzen dut haien argitasuna, argitasun horren barruan
aipatu nahi dut, haien solitasun psikologikoa eta haien originaltasuna. Gero bakoitzak gero neurrian egiten dugu alduguna, ezta? Horiekin batera izan ditut beste irakurketa batzuk, horietako asko aipatuta daude liburuetan aipuen bitartez, aipu horiek esaldi magnetikoak direlako, ezta? Batzuetan zeure galderei argi egitera datoz, edo zuri sortarazten dizkizute galdera berriak, edo zure barruan argitu ezinik daukasun korapiloa argitu egiten dizutelako. Orduan, Aniegno eta Coetzee berezik aipatuta daude, baina badira beste asko, Joyce Carol Oates edo Munro edo Edith Matilda Thomas edo Janet Winterson, batez ere emakumeen narratzaileen pultzua da, niri ere pultzua eman didana liburu honetarako. Miren Agur, ez ote duzu langa oso goian jarri eta ez ote dituzu arazoak edukiko hurrengo lana erabakitzeko? Bueno, uste dut Pessoa izan zela, ez nago oso seguru, esan zuena, egiten duzun horretan jarrezazu bihotza, izan gauza handia, izan gauza txikia. Nik lema horri jarraitu nahi nioke, egiten dudana, egiten dudala, eta lortzen dudala, behintzat bihotza ipini, eta bihotza esaterakoan neure honena esan nahi dut. Bizitzak emango dait zertaz idatzi eta ikusiko dugu zer datorren. Eskerrik asko, Miren Agur, oroitu kristalezko begi bat, Miren Agur Meabe, Susa argitaletxean. Eskerrik asko. Zeueri. Perfekzioa eta erabilgarritasuna gorabera, kristalezko begiak badu alderdi eskaz bat, bekarrak. Norbera zenbat eta nekatuago, hainbat eta bekar gehiago. Eta zenbat eta sarriago garbitu, hainbat eta muki gehiago sortu. Horregatik, nik neuk ez dut inoiz kentzen begia, ez garbitzeko, ez lo egiteko. Bakoitzaren organismoak eta nahiak agintzen dute horretan. Egunean zehar nahitaezkoa da lubrifikazioa. Ohituraz daramatzat poltsan malko naturalaren potetxoa, ispilua eta klinesak. Gainontzean, 6 hilabetero okulistaren era joaten naiz, mikrouhinen sistema baten bidez higienizazioa egin dezan. Eta kitxo, ez dauka misteriorik kristalezko begi bat zaintzeak.